Gaur Gipuzkoako batzar nagusietan elkartu baldin bagera da, gureakeko labeko delegatuek ia hamarkada bat dakarkiten arazo baten, beste urrats baten argazkia delako. Kontua da, jakin badakigu, gaixotasun profesionalen inguruan mutualitateek ez dutela inongo jaramonik egiten eta izugarrizko azpiarregistroa egiten dutela. Aldiz, gureakeko langileen aniztasun funtzionala baliatuz, mutuak ez ditu lan istripuak errekonozitzen. Honeko egoera oso larrian uste ditu langileak eta beraien baja prozesuetan dagozkiena, baina soldata askoz baxuagoa jasotzen dute. Beraz, prekarizazio egoera muturrekoa da. Eta gaur, egoera honi irtenbide bat ekarri nahi diegu batzar negoziaketan. Negoziaketa prozesu luze bat izan da enpresarekin, enpresak muzin egin dio irtenbide bat bilatzeari, baina gaur, batzar nagusietan eskatuko duguna da, diputazioak, foru aldundiak, pliegoen bitartez mugatzea mutuen aktibitatea eta kontingentzia guztiak gizarte segurantzan kontratatzea. Honekin bukatuko litzake arazo hau izan ere, famili medikuak erabakiko luke gaitzak edo istripuak lanak edo gai personalek eragin dituzte.